krisi ekonomikoa guztion ahotan dugun honetan, geure buruari galdegin diogu horre guztiak nolako eragina duen euskal literaturan. Sarritan esan izan da gure txikitasunak merkatuaren goraberetatik kanpo ibiltzeko aukera eskaintzen digula, bere alde on eta txarrekin. Horren arabera, merkatuaren goraldietan ez genuke berebiziko hazkunderik edukiko, eta beraldietan ere ez genuke hainbeste sufrituko. Baina benetan alda ala. Euskal literatura beti egonda krisian eta beraz, oraingoa ezagun du? Gure liburuen zenbatekoak argitu nahi izan ditugu erreportaje honen bidez. Zenbatekoa den euskarazko liburu baten tirada, azken aldian jetxe egin ote den, zelako garapena izan duen azken hamarkadotan. Eguzki argitan, izarren azpian, Euskal literatur liburuak beti saldu izan dira gutxi. Beraz, krisia ez da gauza berri bat. Editoreentzat, irakurleentzat, ez eta libreroentzat. Eragina izan du literaturan, pentsatzen dut edukietan ere bai, hori ez da nire gaia. Alde ekonomikoan dudari gabe, ez gaude mundutik kanpo, ez gara mundutik kanpo bizi, ez? Irakaskuntza arloan, baita liburutegi saretan, murrizketak izan dira. Batzutan handiak, ez ditut datuak Euskal Lurralde Autonomoan, ez ditut, baina esaterako gure lurraldean, gure eremu administratiboan, Nafarroan alegia, izugarria izan da. Pasa gara, 350.000 eurotik, aurrekontua Nafarroko liburutegi sarerako, 80.000-ara. Osea, 160.000-eko jetxiera. Ezin da horrela liburutegi sarea mantendu ezin da. Gure kasuan ez, bintzat. Pamela Argitaletxearen kasuan, 10, 15, baina jetxiera da. Nola nahi ere, Susak azkeneko 4 urtetan inoiz baino liburu gehiago saldu du. Liburu oso onak argitaratu ditugu, eta literaturzaleek arretaz segitu digute. Bueno, literaturaz generoen arabera alda handia daude. Narrazio liburuetan, novela, ipuingintzan, 800.000-1500 bitartean egon daiteke hor nola betesteko tirada estandar bat. Novela baten 2000 ale saltzia gauza handia da. Badira novelak 5.000 aletik gora ere saltzen dituztenak. Horiek izaten dira oso kasu espezialak eta bakanak. Ni editoria naizen aldetik oso konforme geratzen naiz beti 1000 ale saltzen dituen novela batekin. Horrek esan nahi du irakurleengana arreta handiarekin iritsi gerala. Baina 1000 aletik gora saltzea batzutan oso zaila izaten da. Baina gero salbuespena daude zorionez. Zorionez diot, badaude idazleak, punta-puntakoak, marka horiek hausten dituztena, gure kasuan, eta Euskararen kasuan nabarmena da, Bernardo Atxagaren kasuan, ez? Guk egin izan dugu Soinu Jolaren semea, esate baterako, 2003an argitaratu zena, 10.000 aleko tirada egin genuen, eta 6 hilabetetan agortu zen, gutxiagotan agortu zen. Beraz, badago irakurlego potentzial bat badago. Impulsos esaten dena, hau da, gogoz, bere kaxa gogoz erostea joaten dena. Gero daude, beste liburu batzuk, 5.000-tik haratago joaten direnak. Baina hori ez da literaturaren merkatukoa, hori da irakaskuntzaren merkatukoa. Zer gertatzen da? Liburu batzuek, beren ezaugarri, batez ere senzilloengatik, irakasle batzuentzat oso interesanteak bihurtzen dira. Jose Anton Artze kontatzen zidan, Isturitzetik Tolosa barru da liburu mitiko bat, guk egin dugu bainaz edizio faszibil bat, oso liburu iraultzailea zen bere garaian, hitz egiten ez 1972an, erabat abanguardista, erabat jende gehienak ulertzen ez zuena. Jose Anton Artze kontatzen zen 3.000 ale saldu zituela. 3.000 ale, poema liburu bat. Eta hori poesia zenbat saltzen da? 300-dik 600-700 aletara, ez da. Bueno, Magnus Zetzenberger, ez dakit nola esaten da alemanez, horrek behin batean irakurri nion saio lan batean esatezula misterio bat zegoela poesiarekin, ze
munduko, berak ezagutzen zuen Europako hizkuntza guztietan, 500 saltzen zirela poesia. Edozein hizkuntza. Guk azkeneko urteetan gehien saldu ditugun liburuak izan dira Kermin Uriberen Muxe novela, Arkaitz Kanoren Twist novela, Mikel Antzaren Atzerri novela. Aurten, Indarra Handiarekin, udaberrian hasi da Kristalesko begi bat, Mirena Gormea berena. Gure azkena eztanda egin duen liburua izan da saio lan bat, eta ez nola nahikoa, baizik eta ia 1000 orrialdeko saio lan bat, eta da Joseba Sarrindendien Moroa gara belaino artean. Hori izan zen, bi argitalpen agortu ziren berehala. Ondoren, eta gero ondoren beste hainbeste saldu ziren, baina hori ja arrazoi izan zen istilu Euskadi Sarien inguruan ukatu zioten eta horrek sortu zen berriro Libore Jaikin mina. Baina hori izan du da gu gehien saldu dugun kopurua. Eta ez dit lotxarikin baten esatea, ia 7.000 ale saldu dira, holako liburu batean. Krisi orokorrari jarraiki, badirudi industria editorialari atxikita doan beste krisi baten atari edo astapenetan gaudela. Liburu elektronikoaren zabalkundeak izan du eraginik salmentatan, eta paperezko liburu gutxiago saltzen alda horregatik. Argitaletxeak kezkatuta ote daude aurrerantzean datorkienarekin. Liburu elektroniko oso gutxi saltzen da momentuz euskeraz. Egia esan ere berriak geralako, olako produkzioan. Saiatzen gara, liburu edukietan, liburu ederrak aurkitzen, guretzat ederrak direnak, baina horiekin gero objektu ederrak egiten. Eta gu badakigu horrekin gure lana ordaintzen eta egileen lana ordaintzen. Liburu elektronikoekin ez dugu modurik ikusten hori egiteko. Ez dugu. Susak formula oso berezi badauka, e-bookak eskaintzeko momentuan. Oso merke eskaintzen ditugu, 3 euro tardian, eta horregatik arrakasta izan dugu. 2 urtetik ona, saldu ditugu 1650, ale. Beraz horrek esan nahi du, hilero bataz beste, 78 ale saldu ditugula. Baina 3 eurotan, volumen ekonomiko oso txikia dauka. 3 euro horietatik gainera 2 idazlearentzat dira, eta bat editorialarentzat. Orduan kontuan euki, guri suposatu digun aleginak horren produkzioak eta interneten jartzea eta eskaintza hori egunean eukitzeak emaitza ekonomikoa, volumen ekonomikoa, gero guretzat soil-soili daukala 1652 eurokoa. Orduan, barregarria da. Esan behar du, kanpotik ere ez dugula presiori jasatzen, ez du demanda, ez zaigu inor etorri esan ez zaizu. Hemen kanpoan 10.000 irakurle dituzue horren zain, zer egiten ari zarete, ez dugu horrelako hori ikusi. Bueno, oraingoz, paperezko liburuak du, esan dezagun, literaturarentzat behikulo nagusia. Dutena, 2012an, pentsa, iaz, liburu papera desagertuko zela. Esaten zutenak, 2006an, 7an, hor, hasi zenean, ez? Horrelako hori ez da gertatu. Agian gertatuko da, baina hori ez da gertatu. Beraz, hor badaude orain arte egi borobilak zirenak, ez dira, eta profezia ez direnak kumplitu. Liburua, asmatu zanean ere, izugarrizko aurrerapena izan zen, denon pentsamenduarentzat, denon heziketarentzat, hezkuntzarentzat, eta denon estetikarentzat. Eta liburua, aurrerapen izugarri hori, oso denbora gutxi daukana, guztiz objektu imitagarria da. Eta oraindik ere, objektu elektroniko guztiek, orain etengabean saltzen eta barruraino matxakatzen dizkiguten objektu elektroniko guzti hauek, zer egiten dute? Liburua imitatu oraindik. Eta liburua perfekzioz imitatzen ez duten arte ez dute benetako arrakasta lortuko. Eta argitaletxeak idazleak eta dena daudela kezkatu, ez dela irakurtzeletasuna irakurta, ez dela benetan. Eta ez dela gaur egungo gizarte osoaren, politikarien eta irakurtzaren lehen kezka.